2024, no, lehenengo puntua. 2024ko ekainaren 12ko ohiko bilkurako. 2024ko uztailaren 15ko bilkura bereziko. 2024ko irailaren 24ko bilkura bereziko eta 2024ko urriaren 14ko ohiko bilkura aktak onartzeko proposamena. Proposta de aprobación de las actas de las 2024ko ekainaren 12ko bilkurako, 2024ko uztailaren 15ko bilkura bereziko, 2024ko irailaren 24ko bilkura bereziko eta 2024ko urriaren 14ko bilkurako aktak onartzeko proposamena. Onartutzat ematen ditugu, ados, eskerrik asko. Ordezkari guztien oneritzearekin. 2025 urterako aurrekontuari hasierako onarpena emateko proposamena. Propuesta de aprobación. 2025 urterako aurrekontuari hasierako onarpena emateko proposamena. Kaixo, egunon, berriz ere. Bueno, como sabéis, una vez... Dakizuen bezala, tasa konetzi ondoren aurrekontu orokorra prestatu dugu, non mankomunitateen aurrekontua eta txintzerreko aurrekontua jasota dagoen. Aurrekontua jardueren arabera daude antolatuta ura, hondakinak eta bide garbiketa. Hori guztia jasota dago, helarazi zaizuen aurrekontuaren txostenean emaitzen kontuarekin batera, behin-behineko emaitzen kontuarekin batera, non jardueraren diru-sarrerak eta gastoa dauden, non aldi baterako balantzea dagoen, ondarearen egoeraren berri emateko, eta non langileen eta ibilgetuaren emaitzak jasota dauden. Azaldu egingo dut emaitzen kontua, gogoratu behin-behinekoa dela, eta 2025 ekitaldirako dela. Honen arabera, aurrekontua egingo dugu. Zenbakiak agian ez dituzue oso ongi ikusiko pantailan, ibentzat ez ditut ongi ikusten, eta horregatik aurkezpena baduzue hobeto ikusi ahal izateko. Beraz, diru sarrerei dagokienez, lehenik eta behin badugu negozio zifraren zenbateko garbia, eta hemen ikus dezakezue nondik ateratzen diren zenbaki hauek. Bai, hurrengora mesedez. Beraz, negozio zifraren kopuru garbiari dagokionez, tasak ezarri genituenean, 5% igoera proposatu genuen uretarako, eta hondakinetarako 15%. Edukiontzi marroiera bazkietuta zeudenen kasuan, txikiagoa izan zen igoera hori, 5%koa izan zen, eta horrela igoera horrekin 17.755.000 eta 10 euroko diru-sarrera batzuk aurreikusi ditugu. 8% gehiago, 2024ko datuekin alderatuta. Ustiapenaren bestelako diru sarrerei dagokienez, esan beharra dago, diru sarrera gehigarri arruntak lotuta daudela 3. egindako lanekin guztira, 8.385.000 euro izatea aurreikusten da, 10% gehiago 2024ko datuekin alderatuta, eta urari dagokionez energiaren salmenta, hornidura eta saneamenduagatiek sortzen diren diru sarrera horiek, jasotzen dira, gure sarrera konektatzeko egindako lanengatik, eta batez ere arazketa, garraio eta punpatzen lanengatik. Kasu horretan 3.000 euro aurreikusten dira urtean. Eta energia salmentari dagokionez 200.000 euro bat aurreikusten ditugu. Hondakinei dagokienez, diru sarrerak lotuta daude birziklagarriak diren materialen salmentarekin, papera, kartoia, ontziak eta bestelakoak, hala nola, beira, txatarra, eta horiekin guztiekin espero dugu iaz baino 18% bat gutxiago
biltzea 975.000 euro. Azaldu dugun bezala, mankomunitate guztiak ari gara ekoenbesekin hitzarmena negoziatzen, eta horrek eragin bat izango du, eta seguruenik beherakada bat egongo da ontziengatik biltzen den kopuru horretan. Horregatik, aurreikus daiteken jaitsiera hori ere jaso dugu gure aurreikuspenetan. Eta bestalde Irun eta Hondarribiako udalek bide garbiketagatik egiten dituzten diru sarrerak ere jasota ditugu aurreikuspen horretan. Gastu eta diru sarreren balantzearen horretara itzulita azalduko dizuez zer aurreikuspen ditugun kontuan. Adibidez, hornidurari dagokionez, merkaderia, lehengai eta bestelako gaien kontsumoa 22% handiagoa izatea aurreikusten dugu, 651.000 eurokoa izatea aurreikusten da, hor sartzen dira, kontagailuak, irakurketarako moduluak, hondakinetarako lubrikagailuak, reaktiboak, araztegirako, potabilizagailurako, baditu gure bestelako kanpo gastuak. Eta hemen baditugu 11.000.000 euro inguru. Urarekin, hondakinekin eta bide garbiketarekin lotutakoak dira, kanpo gastu horiek. Urari dagokionez, loien tratamenduaren gastua 165.000 euro ingurukoa izatea aurreikusten da, eta jaso dugu halaber, are eta lurren tratamendua eta garraioa. Punpatze estazioetakoa normalean hondakinetan sartzen genuen orain arte, baina urarekin lotuta dagoenez, aurten sartu dugu uraren atal horretan, uraren estazioetan sortzen diren areak eta lurra direlako, iruditu zaigu hori aproposagoa zela. Hondakinei dagokienez, jasotako gastuak honako hauek dira. Batetik, hondakinen bilketa eta garraioaren kanona, 4.811.000 euro, tratamendu kostuak guztia sartzen dira, errefusia eta organikoarena izan ezik, kasu horietan tratamendua mankomunitatera doalako zuzenean partzuergotik, eta bestetik olio eta isurien bilketa. Bestetik baditugu Irun eta Hondarribiaren bide garbiketen kanonak, eta baditugu beste gastu horietan sartuta azkeneko atal horretan. Eta hasierako emaitzen kontu honekin amaitzeko baditugu langileen gastua, bestelako ustiapen gastuak, non sartzen diren beste gure instalazioen mantentzen lanak, ez naiz asko luzatuko tasetan dugun aurreikuspen berbera dugulako gastuetan, eta aurreikusten da 2025ko emaitza 228.000 eurokoa izatea. Emaitza finantzarioak duen eraginaren ondorioz, ia zeron geratuko da ekitaldiko emaitza. Horrekin guztiarekin sortu dugu aurrekontua. Eta aurrekontuan ikus dezakezuenez batetik baduzue Txingudiko zerbitzuen aurrekontuaren laburpen bat, bestetik mankomunitatearena, eta azkenik aurrekontu kontsolidatua aurkeztuko dugu. Non, bai sozietatea, bai mankomunitatea sartzen diren. Txingudiren kasuan ez naiz gehiegi luzatuko, nahiago dut kontsolidatuan arretaiatzea guztizko horretan, baina ikus dezakezuenez 34.000.000 eurokoa da, egoeraren guztizkoa, eta benetako inbertsioetan aurreikusi dugunaren arabera 10.000.000 euro jarriko ditugu. Finantzak eta iturria aktiboak izango dira, aurreko urteko baliabideak, alegia 3.254.000 euro. Bestetik aurreikusita dago ere inbertsioa kapital transferentzekin finantzatzea, hau da, aurreikusita dauden hainbat diru laguntzekin, hori jasotzea aurreikusten dugu.
pertearekin batetik 3.200.000 euro jasoko ditugu, mugaz gaindiko Europako proiektuarekin, ura mugarekin beste 270.000 euro, eta organikoko edukiontziak jartzeagatik, ikusiko zenuten bezala ja amaituta dago, Eusko Jaurlaritzak 217.000 euro sartuko dituela aurreikusi dugu. Horrela, iristen gara aurreikuspen hauetara datorren urterako. Ez naiz grafikoetan luzatuko, uste dut ez duela merezi. Gero, xetasunen bat, nahi izan ez gero, azalduko ditugu. Beraz, mankomunitatearen aurrekontuari dagokionez, bertan, sartuta dago, partzuergoak ematen duen zerbitzua, hondakinen errefuxaren eta organikoaren atalen tratamendurako, eta aurreikuspena 5.700.000 eurokoa da. 3% bat gehiago iazko aurreikuspenarekin alderatuta. Eta hurrengo orrialdean ikus dezakegu dagoeneko aurrekontu kontsolidatua. Bertan sozietatea eta mankomunitatea daude, eta baita ere 3 jarduerak, ura, bide garbiketa eta hondakinak. Eta hemen proposatzen duguna da onartzea 39.317.000 euroko aurrekontua, 7,4% gehiago iazko aurrekontuarekin alderatuta. Eta jardueren arabera 18.576.000 izango dira urarentzat, 14.253.000 hondakinentzat eta bide garbiketarako 6.618.000 euro. Beraz, Irungo bide garbiketarako 5.200.000 euro aurreikusten dira eta Hondarribiaren bide garbiketarako 1.180.000 euro. Eta, esan bezala, aurreikusita dauden inbertsioak 10.056.000 euro dira guztira. Hurrengo taulan ikus dezakezuen bezala, honela banatzen da ikus dezakezue. Uraren jardueran, egingo diren jarduketen guztizkoa 8.655.000 eurokoa izango da, hondakinetan inbertsioen balioa 1.100.000 eurokoa izango da, eta bia batuz ditugu 10 milioi horiek. Eta ongi baderitzozue, xetasunetan sartuko naiz orain. Inbertsioetan, txingudiko zerbitzuetatik, urarekin lotuta eta hondakinekin lotuta egingo diren inbertsioetara. Beraz, urari dagokionez, kaptazio eta garraioan, hau da, ura biltegiratzen dugunetik, ura potabilizagailura iristen den arte, aurreikusita dagoen jarduketa nagusia endarako kontroleko etxolaren birgaitza izango da. Guztira 220.000 euro izango dira. Hornidurari dagokionez, aurreikusita dugu bestea beste Errandoneako biltegiko birgaitzelanak amaitzea, dagoeneko egikaritzen ari gara, lauzak, paretak jarrita daude, eta lanean ari gara goiko lauza horiek jarri alizateko biltegian. Aurreikusitako inbertsioa datorren urtean amaitzea espero da, eta inbertsioa datorren urterako 1.106.000 eurokoa izango da. Con las renovaciones de... Horrez gain, jarraituko dugu banaketa sareen berrikuntza lanekin. Sare nagusia, bada izuzen ere arteria nagusi horren berriketa, Errandoneako Gordailutik Hondarribia erdiguneraino, hori ere egikaritzen ari gara dagoeneko, Jaizkibel etorbidearen tarte horretan, eta bestetik hornidura sarei dagokienez ere, Irunen jarduketak aurreikusi ditugu Eguzkitzalde eta Epikoketa eremuetan, eta Hondarribian, Santiago kalean dagoeneko amaitutzat eman ditzakegu ia, eta baita ere Arrantzale auzoan. Saneamenduari dagokionez, gauza bera,
berritu egingo dira saneamendu sareak, sare bakar hori banatzen duten sistemen aldeko apustua eginez, birurbanizazio lanak baliatuz. Lehen aipatu ditugun kale horietan, kaleak altxatzen direnean berritu egiten ditugu, hornidura eta saneamendu instalazioak. Horrela, bada, saneamendurako 210.000 euro inbertitzea aurreikusten da. Horrekin lotuta, aurreikusita dugu, Ura Euskal Agentziarekin sinatutako hitzarmenaren baitan jarraitzea arazegiaren hobekuntza lanekin 180.000 euro ditugu aurreikusita horretarako, lizitazioen enpleguak prestatzen ari gara une honetan. Saneamenduaren baitan ere aurreikusita dugu uraren kalitatean neurtzeko ekipamendua erostea, kolektorean ere inbertsioak egitea ura mugaz gaindiko proiektuaren baitan, horretarako 227.000 euroko inbertsioa dugu aurreikusita. Eta hiri drainatzari dagokionez, aurreikusita dago isurietarako eta ustubidietarako 260.000 euroko inbertsioa egitea. Eta azkenik, aipatu nahiko nuke, nola ez, inbertsioak egingo ditugula ere proiektu estrategikoaren esparruan. Saneamendu sarearen digitalizazioan, 4.252.000 euro inbertitzea aurre ikusten dugu, eta egia da 62 jarduketa daudela guztira, baina batetik arreta jarriko dugu kontagailuen parke horretan, Urruneko irakurketak egiteko Irunen eta Hondarribian. Hor, 1.160.000 euro ditugu aurreikusita. Saneamendu sarearen digitalizazioarekin aurrera jarraituko dugu dron batzuk sartuz, kolektoreetan. Oso bisuala izango dela iruditzen zait. Eta emango dizuegu horren berri, hasten garenean interesgarria izan daitekeelako. 7.000 euro ditugu horretarako. ¿Qué más? Vale, por otro lado también tenemos previsto Bestalde, aurreikusita dugu ere BIM teknologiarekin lan egiten hastea eta korporazioko gisean sartzea aurreikusi dugu. Pixkanaka hobetu ahal izateko, guk prestatuta dugun digitalizaziorako proiektu pilotu horren baitan, adibidez, punpaketa estazio horren 3Dko jarraipen hori, ikusiko dugu, ongi funtzionatzen duen, eta ala bada, eta espero dezagun ala izatea, edatzea aurreikusten dugu. Pixkanaka instalazio horietan, modelizazioak izateko BIM teknologia baliatuta, 3Dko teknologia hori baliatuta, mapak baino bisualagoak direlakoan, bideko kalitatea baino bisualagoa delakoan. Horrez gain, aririk gabeko konexioak garatzen jarraituko dugu, zibersegurtasunean ere aurrera egiten jarraituko dugu. Hor, garrantzitsua dakingo dugun inbertsioa datu asko eskuratuko ditugulako, beraz, garrantzitsua da, beste zibersegurtasun arloan, neurriak hartzea. Ezin dugu ahaztu, gure azpiegiturak sentikorrak direla eta horregatik babestu egin behar ditugula. Eta hala, digitalizazio planaren baitan jarduketak daude jasota. Datuak dagokien helburura iristeko zuntz optikoko sarea hobetuko dugu, hobetu egingo dugu halaber webgunea, intraneta eta dokumentuen kudeagailua, eta erregistro elektronikoa ere aurre ikusita dugu, ere izapide elektronikoak egin ahal izatea bazkideek, bazkietoaren atarian, eta helburua da herritarrei ematen diegun arreta erraztea eta hobetzea noski behar duena, bertaratu ahal izango da, bezeroaren arretarako bulego horietara, baina herritar askok nahiago dute leku aldatzea eta izapideak online egin ahal izatea. Eta azkenik landu egingo dugu
Smart Water Center deritzon horren lana, bada zentro adimendun bat, eta kasu honetan datu horien arkitektura diseinatuko dugu. Txingudin ditugun datu horiek guztiak integratuta egon daitezen datuen laku bakarrean, hala esaten zaio. Gero, elkarrekin kudeatu ahal izateko KPI horiek, arloetako KPI horiek elkarrekin, zeharka, eta datorren urtean horretarako egingo den inbertsioa izango da ia 4 milioi eurokoa. Proiektuan guztira 7 milioi izango badira ere. Ezin dugu ahaztu ere, aurreko urteetan bezala, inbertsioak egingo ditugula, potabilizagailuaren eta araztegiaren inbertsioak egingo ditugula, horien berrikuntzetarako, autokontsuma bultzatuko dugu, gure instalazioetan ohikoa den bezala, aurreikusita dugu ere, besteak beste, plaka fotovoltaikoak jartzea, araztegien abiez 120.000 euro ditugu aurreikusita horretarako, laborategian ere hobekuntzak egingo ditugu, horren kopurua txikiagoa izango da, eta zeharka ere, informazio sistema horien mantentzen lanetarako aurreikusita dago inbertsioak egitea hardwarean, softwarean, komunikazioetan, informazio sistemen arloan, 510.000 euroko inbertsioa dugu aurreikusita guztira. Eta horrekin guztiarekin 8.655.000 euroko inbertsiotara iritsiko ginateke uraren ziklo integralaren baitan. Eta, amaitzeko, aipatu nahiko nituzke hondakinetan egingo ditugun inbertsioak. Alde batetik, inbertsioa guztira 1.140.000 eurokoa izango da, eta inbertsio aipagarrienak honako hauek izango dira. Ibilgailu berrien erosketa, 3 ibilgailu aurre bilketarako, atzeko kargako kamioi bat, eta edukiontziak garbitzeko beste bat, 270.000 euro inguru, aurreikusten dira horretarako, baditugu ere itxigailuentzat eta alboko kargarako edukiontzi batzuk. Fakturazioa datorren urtean hasiko denez, horregatik erabaki dugu datorren urteko aurrekontuan sartzea, egin beharreko inbertsioak gastua datorren urtean etorriko delako. Aurreikusita dago ere, poltsak emateko makinak jartzea bai Irunen, bai Hondarribian, 36.000 euro ditugu horretarako. Minigarbiguneak edatzen jarraitu nahi dugu, eta 15.000 euro ditugu horretarako. Auzo bakoitzan bat izatea lortu arte. Eta informatikari dagokionez, hondakinen arloan 150.000 euro inguru inbertituko ditugu. Horrela, iristen gara 1.140.000 euro horietara. Eta horrekin amaituko dugu bide garbiketarako inbertsioak aurrekontu esleipenaren araberakoa izango delako. Horren arabera, sartuko ditugu dagozkien kreditu aldaketekin. Eskerrik asko, Leire. Intervenciones. Una intervención, bai. Oiena. Hitzartze badago, bai. Simplemente por... Egunon gure bozka justifikatu nahi dugu, ulertzen baitut, orain aurrekontu hau bozkatuko dugula, ezta? Bai, horregatik beraz. Ernos. Abstenitu egingo gara, batetik tasen aurka bozkatu dugulako, lehen ere, duela aste batzuk, eta aurrekontu hauek tasa horietan oinarritzen dira, azken finean diru sarrera horietan, horren bestez uste dugu ez dela oso koherentea aurrekontu hauen alde bozkatzea. Beste alde batetik ez daukagu aurka egoteko arrazoi handirik, aurrera egin behar dugu digitalizazioan, noski, eta urratsak egin behar ditugu aurrera egiteko, eta horiek islatuta daude hemengo
partida hauetan, baina mailakakotasuna ere garatu behar dugu tasa hauetan, eta hori da azken finean guk hemen defendatu duguna. Hori dela eta abstenitu egingo gara, eta abstentzioaren bitartez aurrekontuek aurrera egitea erraztuko du, eta horixe da beraz gure botuaren nolakotasuna. Nik ere ez dut gauza askorik errepikatuko, uste dut Oianak oso argi esan duela, guk ere uste dugu egin beharreko inbertsioak oso garrantzitsuak direla, eta horregatik eskertzen ditugu azalpenak, noski, baina tasetara joko gere koherentziaren alde, gure taldeak ere alabeharrez abstentzioa emango du. Ez dut asko ez gauza gehiagorik errepikatuko. Gorka? Bai, gure bozka aldekoa izango da. Nik uste dut herritarrei eskatzen genien esfortzua tasetan, ikusten da aurrekontu honetan. Erronka asko ditugu aurre egiteko, eta nik uste dut aurrekontu hauetan izauta daude erronka horiek. Creemos que el esfuerzo que se pidió a los ciudadanos. Uste dugu tasak handitze hori islatuta dagoela, eta azken finean behar eta desafio handiak ditugula zerbitzuan, eta horrei erantzuten saiatzen dela, eta uste dugu ahalegin hori islatuta dagoela. Horrez gain, balio eman nahi diogu hobeto esan da, zerbitzaren digitalizazioan egiten ari den urrats horiek, eta uste dut islatzen direla zenbait diru laguntza oso garrantzitsuak direnak, azken finean zerbitzua herritarrei ondo emateko. Hori dela eta baiezkoa izango da gure bozka. Gonzalo? Hasi gara. Gure bozkare aldeko izango da, batez ere Gorkak esan duna moduan, tasetan ere aldein genuen, uste hemendikan aurrera digitalizatu behar dire sare guztia, kontutan izan da, beti txingui zerbitzuak askotan hartzen dugula zaborra jasotzea eta iturri irekitzea bakarrikan, baina horren atzetikan gauza asko inbertzio asko imar dire, batez ere aurten ikusi behar da, ondariko deposito berria, errandonean dagona, erabat berritzen ari dela eta hurren gurtian bukatuko dela, gero ere horren hornidura guztia ere bertan dagoela aurrekontu hauetan, batez gero kontadore digitalizazio guztia norberak nahi baitugu gero pagatu konsumitzen duguna misi digitalizatu behar da dena, eta gure eskaria urtetan hori izan da, batez ere kontsuma norbera konsumitzen duna hori ordaintzea, eta bide horretan gaude, hortarako urratzak ematen nahi dire, eta gure aldetikan erabat ados egiten diren inbertzio guztiek. Kontutan izan uranen atzean 8 milioi terriko inbertzio bat egongo dela, eta zabor jasotze horretan 1,5 milioi. Eta gure ustez oso interesgarriak izan dire aurrekontu hauek, eta aurrerantzean ere landuko dela uholdeak ikertzeko eta babesteko gure bi herriak Irun eta Hondarribia. Eta horregatik eskertzen dugu, batez ere txingudi zerbitzutikan egiten diren esfortzu guztiak. Eta batez ere bi udalak batera gaudela lan honetan. Mila esker. Eskerrik asko, Gonzalo. Garbi dago, mankomunitateko lehendakaritzatik ulertzen dugula aurrekontua bat datorrela azken finean dauzkagun beharrekin eta kudeaketa hobetzeko helburuekin. Bai urari dagokionez, bai hondakinen bilketari dagokionez, bai kaleen garbiketari dagokionez, eta azken finean jasangarritasun helburuak ere hobeto egingo ditugu. Era honetan eskualde erresilienteagoa izango gara klima aldaketaren aurrean, eta egindako ahalegina oso garrantzitsua da eta gainera egiten jarraitu beharko du. Sí. Que tienes que leer el dictamen, claro. Irizpena beraz. Eta 25 urterako proposatzen den aurrekontuaren edukia zehatzen eta Txintzer enpresaren administrazio kontseiluan momentuz ez da onartu, gero onartuko da. Administrazio kontseiluak mankomunitateko lehendakariak honako erabaki hauek hartzea proposatu dio batzarrari. 2025 urteko ekitaldiari begira, Txingudiko zerbitzu mankomunitatearen aurrekontu orokorra hasiera batean onartzea. Aurrekontuak
mankomunitatearena eta Servicios del Txingudi, Txingudiko zerbitzuak esea, sozietaterena barne hartzen ditu. Gipuzkoako lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuak arautzen dituen foru arauak, espedientea jendaurrera eramatea 15 laneguneko epe batez. Interesatuek egoki iristen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izateko. Espedientea jendaurreko tramite aldian egonik erreklamaziorik aurkezten ez bada, aurrekontuak betikoz onartuta geratuko dira arestian zehaztutako 15. artikuluan xedatutakoaren arabera. Pasamos a votación. Bozkatu egingo dugu beraz. Bai. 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 Aldekoa. Pues con 69 votos a favor y 20 abstenciones queda aprobado el presupuesto de la Mancomunidad. 79 dira alde eta 20 abstentzio, beraz, onetsi egin da aurrekontua. Hirugarren puntua, El tercer punto es la propuesta emateko proposamena. Propuesta de aprobación inicial de la ordenanza reguladora de la gestión de los residuos urbanos. hondakinen kudeaketa arautzen duen ordenantzari hasierako onarpena emateko proposamena. Mankomunitatearen ebazpenez, kontsulta publikoa... Mankomunitatea lehendakaritzaren abuztuaren 6ko ebazpenaren bidez erabaki zen, administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearen urriaren 1/29/2015 legearen 123. artikuluan eskatutako alderdiak zehazten dituen ordenantza berri bat onartzeko ekimena jendaurrean jartzea. Kontsulta publikoaren fasea prentsan argitaratutako iragarkien, webgune korporatiboan argitaratutako iragarkien eta interesa izan zezaketen elkartei bidaliko emailen bidez hasi zen. Gogoan izanik jasotako ekarpenak, partikularren 5 ekarpen eta elkarten 2 ekarpen, zerbitzu teknikoek aztertu dituzte, eta banan erantzungo zaie, jendaurreko erakustaldiaren fasea ireki dela adieraziz. Hasieran onartutako testuari alegazioak aurkeztu ahal izateko. Ikusirik. El proyecto de nueva ordenanza reguladora Hiri hondakinen kudeaketa arautzen duen ordenantza berriaren proiektua, batzarreko kide batzuek egindako ekarpenak barne hartzen dituena. Hori dela eta honako erabaki hau hartzea proposatzen zaio mankomunitatearen batzarrari. Hasieran honestea hiri hondakinen kudeaketa arautzen duen ordenantza berria, erabaki hau jendaurrean jartzea, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta iragarki oholean argitaratuz, horretarako 30 eguneko epea izango da, erabakia Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu eta biharamunetik hasita. Epe horren barruan interesdunek espedientea aztertu eta egokiritziteko erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ahal izango dituzte. Jendaurrean jartzeko epea maituta eta reklamaziorik aurkeztu ez bada, ordenantza aldatzeko erabakia ordura arte behin-behineko sartutakoa behin betiko hartu dela ulertuko da. Ordenantzan puntu hontan, gure taldetik karpenak egin ditugulako ordenantzari eta jaso egin direlako orokortasunean egindako ekarpenak eta esfortzu hori eskertu nahi genuen. Mila esker. No sé si quieres hacer algún intento. Sí, bueno, simplemente teniendo en cuenta las gauden edukita eta bueno, informazio publikoko fase hori eraginkorra izan dadin,
erregeren bueltarako utziko ditugu iragarkien argitalpena, eta, jakin dezazue, lehen asoziazioei ere bidali genioen kontsulta fasean, informatuko ditugu email bidez, eta kontsulta fasean parte hartu zuten herritar eta beste bi asoziazioei ere erantzuna ematea zain, esango diegu ja testua ikusgai daukatela, eta reklamazioak edo ekarpenak egin nahi badituzte, epea zehaztuz, bai? Besterik gabe. Cristina Laborda. Bai. Borja Lazabal. Bai. Jon Ugarte. Bai. Gorka Álvarez. Bai. Ollana Briones. Bai. David Nuño. Bai. Igor Emparan. Bai. Ortzi Alonso. Bai. Gonzalo Carrión. Bai. Vale. 89. 89. Queda aprobado en Onartuta gelditzen da beraz, 100 horiekin. Laugarren puntua, 2025 urterako finantza kontrolerako urteko planaren kontu ematea, dar cuenta del plan anual de control financiero. 2025 urterako finantza kontrolerako urteko planaren kontu ematea. Vale, agiria deialdiarekin batera bidali zaizue, eredua azkeneko urteetan erabili izan dugun berdina da, kontuen beharrezko auditoriaz gain, auditoria plan de kontrol anual honek auditoria gehigarri bat zehazten du, bale? Alorrak betikoa dira, lehenik eta behin Gipuzkoako hondakinen patzuergoak likidatzen dituen tarifa horiek verifikatu egiten dira. Guk bidaltzen ditugun zabor horien tiketen araberako fakturazioa izan den edo ez. Eta gero beste atala kontratazioa, txintzerretik egiten den kontratazioaren auditoria eta ikuskapen bat dago. Prozedura desberdinen artean, bai obratakoak, bai zerbitzuetakoak, bai hornidurako espediente desberdinak aukeratzen dituzte auditoreek, eta horien izapidea zuzena izan den ala ez aztertzen dute. Kasu honetan bai aldaketa txiki bat dago, zelen beste eskema bat genukan, kontratu garrantzitsu bat daukagun martxan, zaborra garbitzarena, zaborren jasotzea eta kale garbitzen kontratua berritu egin dugu, plegu aldatu egin da, eta plegu horren baitan ikuskapen edo auditoria honetan beste atal berri batzuk zehazten dira auditorek verifikatu ditzaten, bai? Exekuzio baldintza zehatz batzuen ingurukoa da, eta horiek zehaztu dira, bale? Hor aldaketa txiki bat egondu da. Bestalde pertsonaleko kontratazio aldetik ikuskatu egingo dira, bi espediente, bat indefinidu moduan eta behin-behineko kontratazio bat, urtero gertatzen den bezala, eta gero tarifa sozialetaz hitzeiten hasteaz adostu genuen ordenantza fiskal berriak adostu genituen, tarifa sozial horiek aplikatzen diren espediente pare bat, lau ikuskatuko dira, baita ere plan honen baita, bale? Eta hori da. Eskerrik asko Ekaitz. Bosgarren puntua, 2024ko hiruhilekoaren aurrekontu itxieraren berri ematea, dar cuenta de cierre presupuestario del tercer trimestre. 2024ko hirugarren hiruhilekoaren aurrekontu itxieraren berri ematea. Puntu honi dagokionez, ez naiz askorik luzatuko, hirugarren itxiera honetan, hiruhilekoaren itxieran, beti bezala zaila izaten da dirusarrerak, fakturak eta abarrak bat etortzea, eta hor dekalaje bat sortzen da hori dela, eta gera soberakina, altxortuiko soberakina aldatu egiten da pixka bat,
Egia da, altxortegiko sobrakina bigarren hiruhilekoan, 1.800.000 eurokoa da, eta orain 2.300.000 eurokoa da. Baina kontua da, hor dirusarren eta gastuen artean deskuadre bat dagoela 2 hilabetekoa. Urtea amaitutakoan ikusiko dugu zein den egiazko irudia eta martxoan emango dugu beto esan kontu honen guztien berri. Eta 6. puntua, informazioak, eskaerak eta galderas, informaciones, ruegos y preguntas. 6. puntua, informazioak, eskaerak eta galderak. Eskerrik asko. Es que dudatan egon jarri. O sea, que...